Ekialde urrunak imaginatu ere ezin daitezkeen toki ezin ederragoak ditu bere baitan. Bertako giroak, kultur nahasketak eta historia luzeak toki aparta, magiko eta misteriotsu bihurtu dute etnia eta kultura ugari dituen kontinentea. Misterio hori luzaroan izan du inguruan eta gaur egun ere bizirik dirau. Japonia, kontrasteen herria. Txina, Asiako erraldoia. Laos, ezagutu beharreko herri bat. Mongolia, lursail amaigabeen lurraldea. India, iluragarria eta konplexua. Indonesia, paradisu natural berde-berdea. Siberiako lurralde hotzetatik Indonesiako hondartza beroetaraino, harritzeko moduko paisaiak eta kulturak aurkituko ditu bidaiariak Asian non nahi.